Guraso euslen ekimen hau 2016ko udazkenen, Galtzaundi euskara taldek egindako ikerketa batetik abitu zen. Bertan, Tolosako gurasoen hizkuntza erabilera neurtu genuen eta datu kezkagarri bat ikusi genuen. Eta bertan ikusten da, gurasoek aurrekin erabiltzen duten euskara baino, 29 puntu gutxiago erabiltzen dutela gurasoek euren arteko elkarrizketetan. Ekimena martxan jarri genuen, eta ekimen ontara 84 guraso apuntatu die guztia, zifra ikeragarri da, guk hasieran ez genituen hainbeste guraso bertara apuntatzea espero, eta zifra bezin interesgarria da bertan parte hartu duten gurasoen perfil ezberdine. Bazeuden guraso euskaltzaleak, bazeuden euskeraz hainbeste hitz egitea kostatzen zaien gurasoak, eta orduan espektro guztitako gurasoak topatu ditu, eta hori guretzako oso motibagarri izan da. Apuntatu nintzen ustez pentsatzen erraxa izango zela, ze azken finen bai guraso bezala eta bai irakasle bezala oso identifikatuta nago euskararekin eta jendeke alaxe identifikatzen nago. Bai ikusten detelako joera handia daukeola erderara pasatzea eta nik betidanik euskalduna naiz, beti ikasi, erderaz ikasi nun, baina oso motibatuta nago euskararen gaiarekin, lantokin gauza asko egiten ditu euskararen alde, eta oso esperientzi politia egiten zeiten, aberasgarria. Nik etxean beti dena euskeraz, bai gurasok, familia guztia euskalduna, etxean gure etxene bai, bikotea bai, egun dena euskera inguruna. Eta eskolako beste gurasoen arteko harremanak? Gehientsunak euskeraz, tarten bada baten bat, erdaldunago dana, baina gehienak eguneko 80 gora euskaldunak esan dute. Lehendabiziko gauza, harrituta gelditu naiz zenbat jendeen ere ingurun, parte hartze aktiboa izan duen. Samaniegora eskolara etorri eta derrepente hori guraso batzuk hori denak txaparekin goizetik. Eta hori bisualki izan dara pozgarria. Pozgarria jendea prest dagoela eta jende multo dexente, hortze daudela prest. Esperientzi interesgarria iruditzen zait. Nei gustu lagundu dit pixka txipa jartzen, lagundu dit konturatzen askotan ze joara daukegun erderara pasatzeko, naiz da gure ingurukok igual euskeraz jakin ez. Nire ingurukok eta normalen euskeraz hitz egiten dugu. Baina, anekdota modun edo, bai jakinda batzuk txapa zutela, bai bereienan gertu datu naiz eta agurra gazteleraz hasi naiz. Eta bestek harrituta eta ze gertatu eta derrepente txapa agertu eta denon artean pixka parra egin eta politxe izan da bai. Gehienetan harrera ona izan da. Jendia, inolako problemi gabe, galdetzen, esplikatzei ezuenen zerta joan kontu hau eta, jendia ulertzen duna euskeraz eta problemi gabe. Badakit baten batei, igual erantzun pixka zakarragoa izan dula, baina ez da nire kasu izan. Baina bai egiten dela pixka zaila, aldatzea, ohiturak eta nik uste komeni dela olako ekintzak itea hortarako. Erresa, kosta egiten da, pixkat esfortzu egin barrezu, kliko egin barrezu, zuk euskeraz mantentzen, ze askotan konturatu gabe gaztelania pasatzen geha. Horun kliko egin, eta saiatu euskeraz hitz egiten eta listo, gaunde. Erronka pentsatzen nuen erresago izango zela, baina gero topatu nahi zenbait egoeratan, non nik nire buruakin ere kale egiten deten, eta gero ere, beti ere zenbait egoera berrien aurrean, jende berrien aurrean, estrategia zein izan daiteken aldan hobetona sartzeko eta hizkuntzarekin nola talka hundirik egin gabe, euskararen presentzia bermatzeko edo erabilera bermatzeko behintzen nire aldetik ezta. Kasu batzuten erresa izan zait, inguruko jende asko euskeraz hitz egiten du eta eharki gainez. Eta zenbait kasutan zailago intzait, inguruan badauzkadalako ere pertsona batzuk ez dutena euskara beste menperatzen,
normalen inguru euskalduna baldin bada asko etzaizu kostatzen. Agian niri etzait tokatu, baina bai jakin dut beste pertsona batzuk, agian zailtasun batzuk eduki dituztela. Eta, elkartasuna, bai txapa eramaten dutenak eta bai beste horiek ere saiatu direla euskaraz pixka gehiago hitz egiten. Nire kasun oso horreza izan da. Inguru gehiena euskalduna izan da, bai etxen, bai ikastolan, oso horreza, erronka zaila egintzatez. Zaila, eta nahiz eta badakizu, erronka hau dauket eta egin inbardet, da askotan konturatzeanako zaude berriz erderaz, ez? Eta, baina honek laguntzen dit, saiatzeko aldeten gehiena euskaraz egiteko eta beste eraberen motibatzeko edo animatzeko. Gertatu izan zaitalako konversazioetan, ez, non olako joera izaten dugu, esaten dugu bezala euskainolez aitzeko, ez, eta hor, pixka burua jarrita euskararen alde ite horretan, kontuatu naiz azkenen, kasu batzutan beste pertsona ere kutsatzen zala horrekin, eta berriro bultatzen zala euskarara, ez da, igual, burua ez banun eusle ze honetan eukiko ez, agian ni ere eroriko nintzak erresago dinamika horietan, ez ohitura horietan. Nire ingurua nik ikusiet aldekoa edo. Eta tokatu zaizkitenean egoera berrik zenbait dendariekin edo, besteek ere beren mailan saiatu izan dira nirekin harreman euskeraz egiten. Baina baita ere hor sorpresak hartu ditut, jendeari ekimen hau pixkat esplikatuta ondoren, ikusitut zenbait jarrera, ez nituna espero eta harriduraz eta pozez hartu ditut, ez? Ikusita jendearen prestutasuna eta gogoa ere baita aportatzeko, ez? Euskararen alde eta... Indeten gauza da pixkat azaldu jendiai, eguneroko harremana dakaten jendiakin eta erderaz egiten dutena, igual azaldu indiet zeintzan gure ekintza hau, eta horrekin nahiko izan dut. Batekin, beak erderaz erantzun batzu, nik euskaraz hitzein eta ondo moldatu da inungo ez da situazio violento edo olako ezareke. Egia esan hola oso gertuko pertsona bat daukete, beti erderaz eta gainez berari beti entzunda etzekila euskaraz, ez? Eta pixkat azaldu dio danen zertan nahi ginen, eta aste honetan nola ibili gehan eta harrituta gehatu naiz, nola hasidan behare euskaraz egiten eta ni uste nuen baino asko zeo beto, ez? Eta behare ikustea, ez? Animatu dela, sekulako aportazio politia egitu zait. Ekimen hau amaitu osten gurasoei galdetegi bat pasatu zaie, eta galdetegi hortatiken azpimarragarri nahi du iruditzen zaigun puntutako bada gurasoek adierazi dutela 3 aste hauetan hartu duten jarrera horrekin jarraitzeko prestutasune galdetuen 80%ak esan du aurrerantzen ere jarrera eusle horrekin jarraitu nahi dula, eta hortaz aparte interesgarri iruditzen zaigu baita de gurasoen arteko harremanetan edo elkarrizketetan bakarrik ez, baizik eta beraien bizitzako beste esparruta de pasatzeko prestutasuna azaldu dutela. Motibatuta nago eta saiatuko naiz aldeten gehiena euskaraz egiten. Bai hemen eta bai kanpo. Nik uste dela oso esperientzi interesgarria Tolosarako, Tolosa eta Ibarrarako, Tolosaldearentzako. Gai badalako azkenean herria eta eskualdea elkartzen dituna, eta ni iruditzen zait hori oso garrantzitsua herrirako, Tolosarako eta eskualderako. Eta gero, azken finean eskualde honek bere maila eman beharra daukalako, ez? Tolosaldea badala Euskal Herrien eskualde referente bat, eta beraz Tolosaldeak betetzen ditula horrelako herri aktibazio bateako baldintzak. Bestetik aipatu nahiko genuke eta eskerrak eman Tolosako 3 ikastetxeek, hau da Laskorainek, Samaniegok eta Herrikidek azaldu duten prestutasuna, ekintza hau martxan jartzeko garaien eta Galtzaundi euskara taldeari nola laundu dioten ekimen honetan. Baita ere eskerrak eman ekimen honetan parte hartu duten guraso eusle guztiei, eta azkenik esan Galtzaunditik horrelako erantzun batzuk jaso osten, Galtzaunditiken berriz ere horrelako ekimenak
martxan jartzeko eta horrelako ekimenak aurre ateatzeko prestutasun osoa daukagula.